Bosgarren unitatea. Ekoizpena eta zerbitzuak ematea. Zure produktua edota zerbitzua saltzera irteteko unea iritsi da. Abian jarri duzun negozio ideiaren arabera, baliteke jendeari irekitako salmenta puntu bat izatea, edo aitzitik negozioak egitea beste profesional batzuekin egindako merkataritza bileren bidez. Bi kasuetan, oso garrantzitsua da salmentaren funtsezko bi uneri arreta jartzea. Prestakuntzari eta esku hartzeari. Salmenta aurkezpen bat prestatzeko fasean, galdera hauei erantzun behar diezu. Zergatik egingo duzu aurkezpen bat? Zure helburua informatzea besterik ez da edo bestela zuzenean saldu nahi duzu. Bezero bati saltokian saltzen ari zara? Merkataritza bilera bat da? Zer azalduko duzu aurkezpenean? Kontuan izan funtsezko puntu hauek, sarrera, narrazioa eta amaiera. Nola egingo duzu? Materialetan oinarrituko zara? Katalogoak, bideoak, laginak? Zein ordenari jarraituko diozu? Kronologikoa, tematikoa, garrantzia? Eskuartzean hainbat alderdi hartu beharko dituzu kontuan. Garrantzitsuenak eta funtsezkoenak, keinuak, espazioa, entzutea eta denbora dira. Keinuak. Mezu baten inpaktua honako hauek zehazten dute. 107, ahozkoa. 128, ahots tonua. 145, seinaleak eta keinuak. Saiatu tikak edo maniak saiesten. Eta arreta jarri hitzik gabeko hizkuntzari. Espazioa. Espazioa kontrolatzea funtsezkoa da. Bai mostradore batean bazaude, edo aulki batean eserita, begiratu zure jarrerari eta zein espaziotan zauden. Entzun. Arreta jarri zure solaskidearen erreakzioei. Arreta galtzen ari bada, galderaren bat egin nahi badu. Denbora. Egokitu zaitez aurreikusitako denborari. Iraupen jakin bateko bilera bat adostu bazenuen, ez saiatu denborak ahalbidetzen duena baino informazio gehiago sartzen. Pertsona guztiek ez ditugu komunikazio trebetasun berberak, baina aholku horiek jarraitzen badituzu, komunikatzaile handia izan zaitezke. Guazen!